bai. Zen nire izena berriz, bai, galeretzen aurkako kolektibotik nator, eta nire izena da, eba, alitzen. Bai. Eta hori irakurriko ete aurkua, ba, mistatutakoa, galeretzen aurkako kolektiboa martzan hasi zanetik, ba, irian antolatu diren zenbait kultur, naiz kirol, ekitaldia aprobetsatu ditugu, etxe kaleratzen arazoa kalera atera eta horren aurkako borrokan gizarte antolatu baten garrantzia aldarrikatzeko. Besteak beste, Behobia Donostia lasterketan izan ginen, Olatu Talkako azken bi ediziotan eta Donostiako giza eskubideen zinemaldian ere. Oraingoan Donostiako piratak izan dira, azte nagusiko txupinazoan parte hartu eta herrikoien programari hasiera emateko gonbitea luzatu digutenak. Kaleratzeak ez dut kolektiboa osatzen dugun pertsonak oso positiboki hartu dugu eta publikoki ezkertu nahi genioke. Besteko. Ez da kasualidadea gaur Matxi publikoki aurkesteara Garibai kalera hurbildu izana. Zerbait benetan bideragabea bada ordaintzeko ezintasunen aurrean etxe bizitzan mailegu bat austeak bi aldeentzat dakartzan hain ondorio ezberdinak dira. Eta bideragabea da egungo legediaren arabera bietan alderik ahulenak, gehiegizkoak diren atzerapen interesak eta zaiketa gastu ez gain bizitza guztirako zor bat gainean eramatera zigortzea. Guzti hau mailegua sinatzerakoan ezakiten ez ezaguna zitzaion bitartean. Zaharkitua eta erabat inpartziala dan legedi batena babesean jokatzen dute gaur egun banketxeek eta bereziki Kutxabankek. Erabat bideragabia den nagusikeri pozizio batetik jokatzen du. Kolektiboko zenbait pertsonek bizitako esperientzietan oinarrituta Kutxabankek praktika lukur eta antisozial hauek salatzaz eskalan ekatzen eta gaur ere ba, hemen gaudela aprobetxatuz beste konponbidetza batzuk hartzera gonbidatzen dugu. Hipotekaz kaltetuak dauden familientzat bizitza duin bat izateko bigarren aukera bat posible delako. Amaitzeko gurekin bat egitera animatzen dugu mundu oro larun batean, gaueko 9 aldera portuan, jaigiroan, piraten jai programa zabaltzeko txupinazora. Ez ekaleratzen arazoa egungo errealitatean zertatu da dago tamalez, eta astear diren jaiak gizarte borroka honek eman dituen aurrera pausuak eta lorpenak ospatzeko aukera ezin hobea dela iruditzen zaigu. Eta berriro ere, mila ez dut, piratentzat. Gombiatzen vale.